Ongietorri Do It Yourself IoT irekia ikastarora. Ikastaro honetan software eta hardware askea eta koste baxuko elektronika erabiltzen saiatuko gara. Horretarako Arduino munduan murgilduko gara. Has gaitezen ba. Arduino 2005 urtean asmatu zen orduan Ibraeko ikasle zen Maximo Bantziri esker. Bere hasierako helburua ikastetxe horretako elektronika eta informatika ikasleentzako mikrokontrolagailu garapen plaka merke bat diseinatzea izan zen. Hala ere, ez zuen sekula susmatu Arduino sortu eta handik urte batzutara plaka hau Do It Yourself proiektuen oinarri bihurtuko zela. Gaur egun, Arduino markaren azpian ezaugarri tekniko ezberdinak dituzten plakak garatzen dira. Denak hardware askearen filosofia jarraituz. Plaka guztiek Admel fabrikantearen mikrokontrolagailuren bat eramaten dute eta sarrera irtera digital eta sarrera analogiko pin taldeak dituzte. Irtera digital batzuk PWM moduan erabili daitezkelarik. Existitzen diren plaken artean hauek dira erabilienak. Arduino 1. Arduino plataformako erreferentzia modeloa da, batez ere proiektua garatzen hasi berriak direnentzako enfokatua dago. Bere ezaugarrien artean aipa ditzakegu prezio merkea, prestazio onak eta hasi berrien formakuntzarako kitetan erabiltzen den modeloa dela. Atmega 3B8 mikrokontrolagailuan oinarritua dago. 14 sarrera irtera digital eta 6 sarrera analogiko ditu. Irtera digitalen artean, 6 PWM irtera bezala erabili daitezkelarik. USB konektorea ekartzen du eta bertatik elikatu eta esketxa kargatu daiteke. Konektibitate aldetik ez du ezer ekartzen, beraz, kanporuntz komunikatzeko xielak erabili beharko genituzke. Xiel bat adibidez horrelako plaka bat litzateke. Arduino Mega. Azkeneko bertsioa Arduino Mega 2560R3 da. Atmega 2560 mikrokontrolagailuan oinarritua dago eta 54 sarrera irtera digital ditu eta 16 sarrera analogiko. Irtera digitaletatik 15 PWM irtera bezala erabili daitezke. 4 UART serie portuak, USB konektorea, energia elikadura konektorea eta reset botoia. Arduino, Micro, Pro Mini eta Nano. Hauek tamaina txikiagokoak dira. Prototipo plaka baten erraz jarri daitezke. Tamaina txikia behar duten proiektuetarako edo bateriekin elikatuko diren nodoak garatzeko erabiliko ditugu. Beraien energia kontsumoa txikiagoa baita. Arduino Micro. Plakak 48 mm luzera eta 17,7 mm zabalera dauka. Atmega 32U4 mikrokontroladorean oinarritzen da. 20 sarrera irtera digital ditu, 7 PWM moduan erabili daitezke eta micro USB konektorea dauka. Arduino Pro Mini. Plakak 30 mm luzera eta 18 mm zabalera dauka. Hasieran Atmega 168 mikrokontrolagailuan oinarritzen zen, orain aldiz Atmega 3B8 erabiltzen du. 14 sarrera irtera digital ditu, 6 PWM bezala erabili direlarik eta 8 sarrera analogiko. USB serie adaptadore batekin edo beste USB edo TTL serie adaptadore batekin programatu daiteke. Arduino Nano. Plakak 45 mm luzera eta 18 mm zabalera dauka. Atmega 168 edo Atmega 3B8 mikrokontrolagailuetan oinarritzen da. 14 sarrera irtera digital ditu, 6 PWM bezala erabili daitezke eta 8 sarrera analogiko. Mini USB konektorea dauka eta bertatik Arduino IDEA erabiliz esketxa kargatu dezakegu. Sarrera irtera portu kopurua eta memoria kantitatea izan ezik, beste ezaugarrietan Arduino Megaren berdina da eta sortzen ditugun esketxak bietan erabili ditzazkegu. Hurrengo taulan ikusi ditzakezue komentatu ditugun ezaugarri guzti hauek laburturik. Honekin bideo honi amaiera ematen diogu. Hurrengo bideoan plaka hauekin lan egiteko beharrezkoa den softwarea instalatzen ikasiko dugu. Hurrengo bideo arte.